Kaixo, gu Jakintza ikastolako 3. mailako ikaslea gara, eta Leire Arandiari Delikatuz Museoko zuzendariari elkarrizketa bat egitera gatoz. Kaixo, Leire, zer moduz? Kaixo, egunon, oso ondo? Eta zue? Ondo. Ordiziako ferian ze produktu mota saltzen dira? Bueno, Ordiziko azokan batez ere saltzen dira barazkiak, bertako baserritarrak ekartzen dituztenak, gaztare asko saltzen da, perretxikoak bere garaian, eta bueno, horiek dien ikustez produktu esanguratsuenak edo garrantzitsuenak. Gero bestelako produktu asko ere egoten dira. Gero badakizu frutagileak ere etortzen dira, frutakin, eta gero plazatik kanpo baita ere badakizu erropa eta bestelako gauzak ere saltzen diela, ezta? Zer dela eta da hain garrantzitsua Ordiziko feria? Oso garrantzitsua da, alde batetik oso aintzinakoa dalako. 1512an hasi zen ospatzen, ia 500 urte baino gehiago ditu ja, Ordiziko azokak, eta gero baita oso ezaguna da, bertan jartzen diren prezioak beste azokatan kontutan hartzen direlako. Adibidez, asteazken batean porrua saltzen baldin bada euro batean, beste azokatan ikusten dute Ordizian ze prezioetan saldu den eta prezio hori ere biltzen dute. Orduan oso ezaguna da horregatik, eta gero baita ere egiten direlako azoka berezi batzuk, badakizue gaztarekin eta hartzantzarekin lotura handia dutenak, eta horiek ematen diote baita ere fama handia Ordiziko azokari. Nola eta zergatik edo zertarako sortu zen azoka? Zertarako sortu zen azoka? Azokara etortzen direlako saltzera produktua, ezta? Eta dagolako jendea produktu hori erosi nahi duela edo behar duena, ezta? Azokan zertarako erosten dugu, gero gure etxerak emateko produktua eta jateko. Orduan bere garai hartan, azokan biltzen ziren denak, eta askotan egiten zutena zen, ez salduta erosi bakarrik, trukatu ere. Batek ekartzen zituen bere arrautzak eta trukatzen zituen beste baten beste produktu bategatik. Azkenen beharra, batek zerbait behar duelako eta beste batek hori salduz, lortzen duelako bestea daukana. Kanpotik datorren norbaitek zer topatuko du Delikatuz museoan? Bueno, Delikatuz museoan gauza asko daude. Alde batetik, beko solairuan dago turismo bulegoa. Turismo bulegoan ze egoten da informazioa. Egoten da, jendean ebalin badu ezagutu Ordizia edo Goierri, edo baita ere daukagu informazioa, bai Gipuzkoakoa, Euskadikoa, jendeak hemendik informazioa eman dezake, alde batetik. Gero baita ere daukagu, Goierri ezagutzeko erakusketa txiki bat. Orduan jendea etortzen da, eta ikusten du Ordizian zer dagoen. Ordizian ez bakarrik, Goierrin ere. Eta orduan gero erabakitzen du, tokia gustatu zait, jungo naiz Zumalakarregi museoa ikustera, edo jungo naiz Jose Miguel Barandiaran museoa ikustera. Eta hor aparte, dauzkagu elikadura eta gastronomia solairuak, zuek horri euset izan zeatela, ezta? Eta hor lantzen dugu, elikadurari lotutako gaia lantzen ditugu, eta erakusten dugu, nola jan behar dan osasuntxu, zeintzuk diren bertako produktuak, garaikoak, eta gero baita jendeari erakusten dugu, azoka ez dan egunetan, Ordiziako azoka nolakoa da. Ordizian hain baseri gutxi egon da zer dela eta da han garrantzitsua baserrien mundua Ordizian? Bai, egia da, ezta? Ordizin daukagu azoka bertako baserritarren produktukin eta baserri asko ez daude, Ordizin, Baina bai da egia, bere kokapenagatik, bere garaien, puntu oso garrantzitsua zen. Hemen pasatzen zen bide bat, oso garrantzitsua zena, errege bidea, erregeak eta hemendik pasatzen ziren beraien bideak egiteko, eta orduan Ordizia zan toki bat oso babes handia eskaintzen zuna, bai? Eta orduan inguruko herrietako jendea etortzen zen Ordizira babes horren bila. Hemen seguru sentitzen ziren, esan dezagun, eta orduan esan dezagun inguruko baserretako jendea ere azoka bertan sortu zen eta bertan etortzen zen produktua saltzera. Eta orduan ohituraz ala sortu zen azoka, eta orduan Ordiziak horregatik dauka hainbesteko harremana baserritarrekin, nahiz eta gero Ordizian ez egon hainbeste baserri. Eta zergatik baserriko produktu horiek Ordizia bezalako herri batean sartzen
dira. Zergatik saltzen diren ordizian? Bueno, pixkat esan dizuten, aurrekoan esan dizuten berdina. Ordizia dalako esan dezagun, salmenta puntu oso garrantzitsu bat. Orduan, baserritarrak etortzen dira onera, erosle asko daudelako, eta orduan badalako toki bat oso ona beraien produktua saltzeko. Eta gainea ez da horregatik bakarrik. Gero hemen elkartzen direlako beste baserritarrekin, eta kontatzen dituzte bere aste guztiko kontuak, eta elkartu egiten die, eta orduan beraientzako egun berezi bada. Goierri nekazalgune izatetik industriagune izatera pasatu da azken hamarkadetan. Horrek nola eragin du gure eskuinaldean eta Ordizian? Ordizian nola eragin du horrek? Esan dezagun, azkeneko hamarkadetan Goierri industria asko egon dela baita ere. Ez da nekazalgunea izan, nekazari garrantzia izan dute, baina industriak ere handia izan du. Eta, azokari dagokionez, ikusten dut ona dela. Hemen industria asko egoteaz, jendeak azkenean, jendea ondo bizi da, industria asko dagoelako, eta jendeak ere, produktu asko erosten du, bertakoa, eta orduan gastatu egiten du azokan ere. Orduan, azkenen ikusten dut ez da txarra hemen industria egotea. Egin behar duguna da, gure ingurunea ondo zaindu, eta gure baserritarrak ondo zaindu, eta azokan erosi. Baina, hemen azkenean, egondan bilakaera, ez da txarra izan. Asko aldatu da Ordiziko azoka azken urteetan, zertan antzematen da aldaketarik handiena? Aldatu da, garai batean jende asko eta asko etortzen zen. Ordiziko asteazkenetan ikusten duzuen giro berezia egoten dela Ordizin, eta jende asko egoten dela, baina lehen askoz jende gehiago etortzen zen. Eta, zergatik aldatu da hori, asko adibidez, ohiturak aldatu dielako, jendea noa juten da askotan erostea. Igual merkatalgunetara, eta azoketara igual gutxiago, ohiturak aldatu die, eta gero beste alde batetik ere, lehen adibidez, igual familiko ama edo etxean gelitzen zen, eta aitatxo juten zen lanera, gaur egun dena juten geha lanera, eta hor gertatzen da, asteazken goiz batean erosketa egitea etortzea, ez da lain erresa. Orduan, hori ere pixka nabaritzen da. Orduan, horrek pixkatera egin du Ordiziko azokan. Baina bestela nik esango nuke, bere muina edo bere oinarri hori mantentzen jarraitzen dula. Batzuek diotenez azoka maldan behera doa, zer egiten ari zarete bizi berritzeko, guk zer egin dezakegu laguntzeko? Piskat hori dago lotuta ez, baina esan detenakin ez da. Eta aigea gauzak egin nahian, nahi dugu azokan irudia indartu, jendeak balorea emateko, bertako produktuei eta garaiko produktuei, eta jendea saiatu dadin, benetan azokan erosten, eta ez bakarrik, ez da azoka bakarrik. Ordizian azokari esker, bertako merkatariak, bertako ostalariak lan asko egiten dute, tabernak, dendak, eta orduan guretzako hori oso garrantzitsua da. Orduan hortan ari dira, aldan neurrian azokaren irudia indartzen, eta jendeak horri balioa eman dezaion, eta ze behar dugu azoka indartzeko, jendeak azokan erostea. Orduan hori da zuek egin behar dezuena. Alde zuenean behintzet, azokan erosi edo zuen inguruko esan azokan erosteko. Eskerrik asko! Eskerrik asko zuei, bisitagatik, eta horrengo baten etorri berriro, bai? Bai.